Pasaden larun batean, azaroaren 24an Artza frontoian denok batera desfile solidarioa izan zen. Miren Lur Santiago antolatzaileak ekitaldiaren balorazioa egin du eta oso pozik daudela azpimarratu du. 600 sarreratik gora saldu dira eta laguntza eta doaitza ugari jaso dituzte toki desberdinetatik. Hasierako aurreikuspenak hobetu egin direla azpimarratu du. Desfilean 120 lagunek hartu zuten parte eta bertan batutakoa Eutzi Gogor proiektura, Bermeoko merkataritza suspertzera eta Katesarea proiektuetara bideratua izango da. Hemen desfileko irudi batzuk.